Egun ondan hori eta eskerrik asko gaurkoan be gugaz bat egiteagaitik. Neugaz deko daz Amaia, Herrigintza Saileko teknikarie, Garbinez, Euskaltegiko zuzendarie, Katalin bebai, Euskera Saileko teknikarie. Eta, hemen batu gara datorren urriaren 3ko ospakizunen inguruko programa orkestera, ezta? Gogoratzen dugu danok, Euskararen nazioarteko eguna ospatzen dela, eta esan dakue, prestatu dugune programa zina orkestera gatoz. Efemeride batetik aratago, Euskarak gure eguneroko bizitzan, gure historian eta gure etorkizunean zein leku dekon hausnartzeko, partekatzeko eta ospatzeko proposamena dakargu. Aurten, herritar guztiak hausnarketa kolektibo eta sortzaile bat egitera gonbidatzen doguz. Zer kolore du Euskarak lelopean? Euskara guztiona da. Hizkuntza menperatzen dauenarena, menperatzen ez dauenarena, euskara benetan baloratu, hurbil sentidu eta bere egitea gure dauen ororena da. Gaur dakargun proposamen honekin edonork egin dezake bere ekarpena. Adina eta euskara maila kontuan izan barik, norbere hausnarketa, partekatzeko edo hitz egiteko moduko espazioak zabaldu gura doguz. Herritarrak planteatzen dugun galderari, hau da, euskarak zer kolore duen galderari, hitz bategaz, esaldi bataz edo marrazki bategaz egaitik ez, erantzutera gonbidatzen doguz. Lanketak azaroaren 24tik 28 arte, hau da, gaurtik bariku arte egiteko aukera egongo da, herriko hainbat tokitan, ikastetxeetan, zein udal eraikinetan, horretarako proposatu doguzan, mural parte hartzaile eta postontziekaz. Gero, bariku arte jasoko doguzan ekarpenak dinamika bisual bihurtu gura doguz. Usuegia ilustratzaileagaz eta Aroa Blanco eta Maite López bikote artistikoan eskutik. Eta Durangon, elkarrekin bizi diran begirada eta sentimendu aniztasuna jasotzen dauan mosaikoa jende aurrean aurkeztu gura dugu. Hau da, orduen, abenduaren 3, goizeko 11etan, Udal Euskaltegi honetan adierazpen instituzional bat egongo da. 5:00 San Agustin Kulturgunean mahai inguru bat proposatzen dugu. Bertan, Durangoko hainbat ahotsek, euskarak planteatzen deuskusan erronkei edo euskarak berak daukazan erronkei buruz solasaldian arituko die, eta 6:00 San Agustinen baita be, egindako ekarpenak jasotzen dauzan mosaikoaren aurkezpena egingo dugu. Girotze artistikoagaz batera. Gainera, gero abenduaren 4, 7:00 San Agustin Kulturgunean be, Arestian egun emanaldia eskainiko da. Ikuskizuna Gabriel Arestiren, haren heriotzaren 50. urteurrenaren inguruan eskainiko da omenaldi literario musikatua izango da. Andoni Egainak, Aitor Furundarena eta Andoni Salamero bezalako izen handien eskutik. Euskararen egun hau ekitaldi instituzional bat baino gehiago izetie gure dugu. Alkartzeko, alkar entzuteko eta alkarrekin parte hartzeko gunea izatea nahi dugu. Ospakizun bizize, irekie eta plurala, pertsona bakoitzak, danona dan hizkuntza honen parte sentiduteko. Euskara guztion artean eraiki mantendu eta edatu behar dugulako. Euskarak kolore asko izan ditzazkeelako, eta euskarak gurean lekua izan badekon arren, izaten jarraitu behar dauelako, animatzera parte hartzea, animatu parte hartzera ekintza hauetan. Eskerrik asko. Honetan hainbat lekutan jarri ditugu muralak, eta mural hauetan eskatzen duguna da, kasu honetan euskaltegian, ikastetxetan, beste AEK euskaltegian, holako mural bat egongo da eta nolabait lanketa gidatuagoa ikasleekin galdera honi erantzuteko, bai? Eta gero hainbat udal instalazioetan kutxa modura ekarri ditugu horiek, edonork parte hartzeko. Orduan, guk gure ekarpentsoa egingo dugu. Nire kasuan prestatuta eduki dut, hasi naizelako
hausnartzen zein izan zitekeen euskararen kolorea eta luzez hamar geratu zait. Orduen txuleta ekarri dut eta hainbat ekarpen egingo dugu, eskatzen dugunez ekarpena izatea idatzita edo norberak nahi dauen moduan, nire modalidadea hau izen da. Eta ikuste duzuen moduan, nik aukeratu dudan kolorea granatea izan da. Igual apurbet ezoikoa, baie uztartzen dituelako gorriaren eta marroiaren ezaugarriak nola baitu, bai? Lehenengo bote prontoan etorri zitzaidan kolorea gorria izen zen, apurtxu eta ausardia, borroka, iraultza, matxinada, sua, odola, horre koloreak epel usten ez dauen kolorea dalako, baina baita ere marroia, apurtxu bet gehiago lurrarekin, tradizioarekin, berotasuna, natura, eta bien arteko uztarketa edo bada granatea, ezta? Eta apurbet granatearen simbologia bilatzen ere ibili nintzen, da badakar bizitasuna, energia, ausardia, konfidantza, egonkortasuna eta uste dut horiek direla euskerak behar dituen ezaugarrietako batzuk, bai? Orduen, hauxe nire ekarpentzua, egatuko dut, eskerrik asko, eskinatxu baten, eskentzeko ikaslei lekuan dirik, bat igual azpian, eskerrik asko, hauxe nire. Ez? Horre lavador. Anguroso? Bai, eskerrik asko. Nik diot berde bategaz irudikatzen dut. Nortasune, pisetie, natura eta esperantzarako leku ebe badagoelako. Nik, berdea da, baina da guztiz. Badaukagu gorrixe, eh? Bai? Gorria hobeto. Hobeto gorria orduan. Pentsatut berdea zala zuria ere. Ez. Eskerrik asko. Nire kolorea, horren hemendik honan egingo dut. Odola, gorria, odola, ze odolaren amaten dugu hizkuntza, ezta? Eta bebai hori energia, indarra, hasi que nik nire buruan behintzat gorria ikusten dut. Bueno, nik kolore la rosa, baltzez idatziko dut, baina niretzat la rosa kolorea da euskera. Eta zergatik da la rosa? Nire ama hizkuntza euskera izen da. Eta nik lortzen dut ama, familia, gozotasuna eta hurbiltasunarekin. Ama hizkuntza, familia, laguna, gozotasuna. Bai? Listo? Mezu, Gulosu, Katalin, ja emototzu denpora pointzetako. Hale ba. Venga. Zeu epetentzetan joen, gonbite luzotuko jatzu. Nire guztetok inauz, hartzeko denborak. Bueno, ez da gorri kolori, baina nik gorri jebe pentsagot. Aztikera baten amaia... Gure dozu gorrixe? Bai, baliera da badau. Amen. Eskuendeko. Galera planteaz doztenien apur bat intuitiboki etorri jaten koloria izan zen, egiz esan ez dut gogoeta hundirik inorren atzetik, baina niretzako indarra hundizekon kolorie, egiz esan bereziki guztetan jatana eta euskeri ebe asko lotzen dut horregaz, indarra horregaz, nik ustot badala indarra hundizekon hizkuntzie, bihar dagoena baita, baina ez da egit, apur bat boten prontuen gorri jekarten jate bururi.